Haupa, arratsaldeon, aste berri bati ekiteko asmoz, guraldi kontuetan makurra omen dator, ilun, gure antzera, gero elurra hori bai, zuri izango da, naizta elurra batzuetan ere beltza izaten den, eta ez kezkatu, kolorea jartzeko asmoz etorri gara gu gaur, eta esate baterako, hola jarri daiteke kolorea, esate baterako kabaret bat sortuz, zer eta benetan pertsonai xelebre baten gainekoa. Gogoan alduzu hau? Ondo, ongi, untza, etorri, Mirande, kabaretera. Horixe, Mirande, kabareta, bertan badakizue, Galder Perez eta Ane Zabala oholtza gainean, baina hainbat jende atzean ere proiektua abian jartzen, eta zer eta Jon Miranderen gainean. Eta ez dira edukatuko Jon Mirandek ere kolorea jarri dizkionik gure literaturari, ze denok berdinak izango bagina, hau dana oso grisa geratuko litzaiguke, ezta? Beraz, zer esan handia eman izan du Jon Mirandek, eta haren gaineko lanak ere ez dira falta. Hori iraganean, etorkizunean berriz aurki dokumental bat izango dugu, Josu Martinez ari da ura atontzen eta film baterako fotogramak, ezta? Haren bizitzak ere ematen duela pelikula baterako. Beste batzuk berriz, nahiago dute, harek idatzitakoa irakurri, eta lan ezagunik bada, ezta? Haur besoetakoa, eta orain urte batzuk Bilboko irakurketa jarraitu horretan, liburu horixe izan zen protagonista. Baina baziren orain arte, Jon Miranderen lanak argitaratu gabekoak, eta haiek euskarara ekarri ditu Deabruaren eskolak, eta hori eta zariko gara gaur. Bestalde iragana bazen hori, etorkizunari begira jarrita, teknologia beti izango dugu lagungarri, baita komunikaziorako ere. Hori aztertu zaritzen dira Euskara Bilduko lagunak, eta aurten gainera, subironatasunari erreparatuko diote, burujabetzari alegia, tramankuluak eta izan baditugula, teknologia izan eta badugula, baina gu ez bagara teknologia horren arduradun, behar bada salduta gera gaitezkela. Beraz, horixe gure astelen honetarako proposamena Deabruaren eskolakoekin arituko gara aurrena, Euskara Bilduaz gero. Eta gogoratu, gure postontzian, itzokei, bekomarra EITB, hori dela Txiolandian dugun elbidea, eta postontzian bai, itzokei, abildua eitb.eus. Eta atariko hau borobiltzeko, ari gara ezta Miranderen lanak eta gero bertsionatu ditzazkegula, moldatu ditzazkegula. Gaur badugu beste moldaketa bat, Delirium Tremensena, oraintxe, asteburuan aurkeztu berri dute abesti berria, eta behar da melodia ezaguna egingo zaizue. Wonderful World dio Louis Armstrongen jatorrizko kantuak, haren gero moldaketa egin zuten Ramonesek, eta oraingoan berriz Delirium Tremensek ere alaxe egin du, naiz eta noski ñabardura ere jarri dioten, zoragarria izango dela akaso, baina batzuetan ez hainbeste. Hortxe, aitzulo baten gainekoa duzue gaurko gure asmakizuna, eta behar bada ere aitzuloan barrena irudikatu genezake gure gaurko lehenengo gonbidatua, ze aitzuloan barrena, gero aitzuloan argitasunare bilatu behar izaten da, berak segurazki argitasun bila abiatu zuen bide bat, eta horretarako aitzulo batean bezala barrena ibili beharko zuen, hainbat liburu eta hainbat artxibategi eta alakoetan barrena, baina lortu du, eta gaur bi urteko lana aurkezteko moduan dela, Mikel Soto, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere, Jon Miranderen gaineko lanak ekarri dituzuzuk oraingoan, inoiz argitaratu gabekoak diren 12 lan biltzea lortu duzuelako, eta etzen hori lan makala izango,
Ez, izugarria, ez dut sekulan tesirik idatzi, baina halako sentsazio bat izanen da. Baina gazteleaz esan ohi da, sarna con gusto no pica, eta beraz 2 urte oso ederri izan dira. Bai, gainera, laguntza ere izan duzu, aburruaren eskolako kideak eta gero hainbat itzultzaile ere hor izan dituzulako lagun, horietaz ariko gara lehen, baina, karo, jabetzen ari naiz, eta azkeneko asteotan, saio honetan bertan hainbat artista etortzen direla, eta guztiek ere lan berri bat dutenek, gehientsuenek behintzat, aipatzen dute pandemia garaia izan zela mugarria, ze nolabaitarek ere, gure buruari hainbat kaldera egin arazi dizkigu, ez? Eta nunbait berkokatu ere egin behar izan dugu. Eta, baziren nunbait pandemia garaian aspertu zirenak, ez? Eta bakarren batek esan zuen, nola atera naiteke asperdura honetatik, Mikel? Eta zeinik esango, eta erantzuna, hortxe, Jon Mirandek emango zizunik. Bai, Irati Jimenezek esan ohi du, oraintxe bertan idazteari utziko bagenio eta ezer argitaratuko ez bagenu ere, zenbat genuke irakurtzeko. Eta gaur egun gizartezarekin eta nazioarteko Borgesen ametsura liburutegi erraldoi horrena eskura daukagu. Eta bai, ala izan zen. Alaxia ez zinen, baina aitortu bertzaio Sarrion Handiak ere poxpol hori lehendik piztua zuela, zezuk aspaldian Sarrion Handiaren lanetan ikusten zenuen Jon Miranderen gaineko aipamenak ere izan bazirela. Eta hor beti bazan, ez? Olako hitzal bat inguruan. Bai, egia esan hori. Historia nondik kontatzen hasi, esan historia kontatzen hasi 14-15 urtekin sarri irakurtzen eta fascinatu zen, eta hori, izen bat agertzen zana. Eta agertzen zan guztietan beti zan, zein da tipo hau? Eta gero, Jon Miranda irakurtzen hasi, eta uste dut guztioi da, jende askori gertatzen zaiona. Bapatean da, argi bat agertzen da, 20. mendeko euskal literatura dala harrigarria. Eta Miranderekin enamoratu, Mirande guztia irakurri, eta gero Miranderi buruzko gauza gehienak guztiak ez baldin badia irakurri. Bai, nik hitz jokoa egiten nuen atarikoan kolorea ematen diola euskal literaturari, ezta? Egia da, normalean aipatzen dugula pertsonai iluna zela Jon Mirande, are eta az ditugun argazki bakanetakoak ere laxi dira zuri beltzean noski, baina pertsona iluna izanagatik ere euskal literaturaren barrean kromatismo horretan, berak bintzat beste koloreko zertzeladak ere gehitzen dizkio, ez? Eta hori bintzat aitortu barko diogu, ez? Bai, esatzen dugu, askotan komentatzen dugu, nazia zen, bai, baina druida zen, bardoa zen, izugarria da, bai, agertzen da, gainera, frankismo garaiko urte hoietan edo, bapatean agertzen da, argi oso potente bat, eta kolore ugari, heltzen dira 1000 gauza, heltzen dira kelarreak, heltzen dira sorginak, heltzen dira lesbianak, heltzen dira hilketak, da, zerbait benetan, bai, agerpen izugarri bat. Izan dugu itxialdian askok eta askok plataformetako pelikulak eta ikusten genituen, baina pelikula haietako osagai beretsuak ere badituela, ez da, Jon Miranderen bizitzak, lanak, eta horiek aztertu dituzu, lanetik abiatu da, noski bere bizitzaz ere asko jakiteko moduan gaudelako, eta behin txirrenta piztuta, batek esaten du, orain hasi nondik hasiko naiz, ez? Eta zezuk, susmoa edo entzuna ere bazenuen adibidez, bretonieraz idatzitako lanak ere bazirela tartean, baina oraindik ere argitaratu gabekoak zirela, ez? Hori zen kolpea. Bai, askotan beti eman zaio garrantzi handia Jonen Bretaña zaletasunari, eta askotan aipatu da, eta nik askotan irakurria nuen, bretoiera idatzi zuen, eta kolpe baten egun baten esan nuen. Baina ez dugu. Bai, egiaztatu nuen bere lagun Mintxo Minpeienek 76an bildutako lanak, eta 2 lan bakarrik zeuden, beraz, eta gehiago naipuak bazuden, beraz gehiago bazegoen. Eta bila hasi, eta batzuk bere alakoan agertu ziren, beste batzuk ezain beste. Claro, zezuk beste jakin asko dakizu, literaturaz batipat, eta zure ibilbidea ikusi besterik ez dago, baina bretoieraz ez dakizu. Eta orduan, noski, lagun eta bidaideak ere bilatu behar izan zen dituen, ez? Horretan lagun izango zirenak. Bai, aurkezpen egunean aipatu nuen badago Fidel Castroren esaldi bat asko gustatzen zaiana, eta nahi ez duenak aitzakiak bilatzen ditu, nahi duenak baliabideak. Eta hala da, ni pentsatu nuen guzade, existitzen dira, bai, eskuratuko ditut. Eta gero pentsatuko dut nola egin dezakegun horiek itzultzeko. Gero bakarren batek lagunduko dit, ezta. Esan ari gara 12 lan direla, argitaratu gabekoak, ez, eta iruditzen bazaizu, zaharrenetik hasita, hor badaude ale batzuk, Telesforo Monzoni idatzitako eskutitzak direnak, ez, eta gainera deigarria ere bada, zer eta Telesforo Monzoni idatzitakoak izatearena. Batetik, euskeraz ezagutzen ditugun lehenengotakoak izango direlako, ze orduantxe euskera ikasten hasi
berria, ez? Eta Telesforo Monzoni idatzi nahi dio, nolabait ere zoriontzeko arek idatzitakoa eta kontutan hartu duela, eta, bueno, ikusteko, ez? Bai. Gutun horiek izan dira nolabait, esaten dena tarta bati jartzen diozun ginda. Guztia bilduta zegonean, nik banekien existitzen zirela, eta Olaso Dorreako kide Urko Aiarzari, esan nion, zer egitera gindoa zen, eta ea parte hartu nahi zuten, bere alaba iesko eman zuten, eta beste guztia zenbat kostatu zitzaidan kontutan hartuta, mirari bat iruditu zitzaidan, handikan ordu erdira WhatsApp bidez jasotzea 5 gutun. Eta aipatu duzun bezala, horietariko bat, behintzat gordeta daukagun Miranderen gutunik zarrena. Eta oso interesanteak dira, ez bakarrik zarrenak direlako, eta gero, Miranderi buruz dakigun gehiena do nolabait, bere une batetik aurrerakoa da, baina Mirande Monzoni aurkezten zaio, gazte bat da, kristaua da, abertzalea, baina jeltzaletasunetik hurbil, eta beraz, hor lehen Mirande bat dago. Eta gero oso, esan duzun bezala, oso esanguratsua da Monzoni idatzi izana. Zeberak lehen gutunean aitortzen dio, idatzi dizut Eusko Jaurlaritzako kidea zarelako. Eta baina idazten dituen lehenengo hitzak dira, zure urrundik irakurri dut. Eta oso evidentea da, idazten diola, abertzale izateaz gain, edo Eusko Jaurlaritzako kidea izateaz gain, idazlea delako. Badago niri gogoratzen... Gertutasun gehiago sentitzen duela lanbideagatik alegia ez, bere izaera politikoagatik edo baino. Bai, handikan bigutunera bidali dizkio ja bere lehen poemak. Bidaltzen dion lehen pertsona da Jon Laustarekin batera. Orduan, lehen hurbilpen bat, lehenik eta behin oso xamurra da. Ze badaude ikusi ditugu Jon Miranderen hainbat gutun, eta dauka inoizko letrarik ederrena. Ikusten da asko miresten duela Monzon. Eta esaten dio, Euskadiren alde zerbait egin nahiko nuke, baina ez dakit nola. Hori da, baina gero Euskara eta literaturari buruz bere ala jartzen zaio idazten. Beraz, bere bi alderdi horiek oso potenteak, abertzaletasuna eta literatura. Jon Miranda argi dago, pertsona poliedrikoa dela, eta orain ertz desberdinak ere aztertuko ditugu ez, baina Monzonetaz ari garela, zuek ere azpimarratu nahi zenuten, aurkezpenaren egunean ere alaxe izan zenuten, Monzonek berak duen papera, ezta? Zen nolabait ere, Lizardi Lauaxeta, ez? Eta gero berriz Aresti eta Mirande, ala banatzen ditugula normalean bi aro horiek, baina hor badela erdian ere kate begi bat, eta hori behar bada Monzon bera izan zela, ez? Bai, badago nik uste dut kritiko espainolei edo literatura espainitik kopiatu du gauza bat ez digu honik egiten, eta da belaunaldismoa. Belaunaldi bat egiten dugu eta aurrekoekin eta ondorengoekin kontra jartzen dugu. Baina oso arraroa litzateke sortzen den zerbait berria aurrekoarekin inolako harremanik ez edukitzea. Egia da, Aresti eta Mirande sortzen direnean zerbait oso berria da, baina zaila litzateke. Eta egia da Mirandek hitz egiten diola eta aitortzen diola. Irakurri duela berak egin duela, eta ikuste dituela gauza berriak, behienek ere esaten du, baina politikari buruz idaztea ez dugu, asmatu egiten zen, Monzonek egiten zuen, eta hitz egiten dio metrikaz, eta hitz egiten dio, ordun oso argia da, eta argitu ditugun gauzetan, bai Aresti eta bai Mirande oso hurbil zeuden kantagintzatik. Horretaz Monzonek bazekien zerbait, eta lehenengo poemetan jartzen duen adibide bat, hasierai bat iaia Monzondarra da, baina gero poeta zer egiten du normalean, bere barrura jotzen du, eta bere barrura begiratzen duenean agertzen da Mirande hori. Baina Monzonengatik oso harremana daukarekin eta eraginda, eta ordun interesantea da alde batetik hori ikustea, ez apurtzea gauzak eta besteekin kontra jartzea, aurkitzea zeintzuk diren katebegiak, ze hor ere, badago ere Miranderen edo Arestien ezagutza handi bat. Hori da, hor korrespondentzia hori gutxi gara 58. urtekoa da, ordurako Parisen da, ez da, Jon Mirande Euskara ere orduantxe ikasten hasiaz, ez dakinarentzat alaxe aipatu beharko dugu, ez da, gurasok eta zuberotarrak zituela Jon Mirandek, jaio ere bai alaxe, baina berehala Parisera joan, eta momentuan, ordura arte behintzat, euskararen arrastorik ez zuela jaso gurasoen gandik. Ez, esaten dio, hainbeste euskal gurasok egin duten bezala, euskaldunak bai, baina ez didate euskara
irakatziz izatez, Bretainari buruz hitz egingo dugu, baina John Mirande lehenago ikasi zuen eta alfabetatu zen bretoiez, euskaraz baino. Baina in zuzen ere, bretoiekin harremanetan zuen, nik ez dakit nire enda esaten duen, nire sorterriaren hizkuntza. Eta ikasten hasten da. Harrigarria da, 11 hizkuntzatik gora sekizkien eta hizkuntzarako gaindotatua dela. Bai, erreztasuna zuela nonbait, ez? Eta lehen testuekin gertatzen dana, gipuzkeraz idatziko dizu naiz eta gipuzkeraz ez dakit. Eta harrigarria da, Arestirekin gertatzen den bezala 58 da eta badirudi ortografia kontu batzuk kenduta, batua sortu aurreko batueraz idatzita daudela. Perfectamente ulertzen dira. Eta oso ikusgarria da hori. Erreztasuna bazuen hizkuntzetarako eta esan bezala, euskeraren aurretik ikasi zuen bretoiera. Ze euskalduna izanagatik ere, beti sentitu izan da, ez? Bretoierari lotuagoa euskari eta euskal kulturari baino. Hori deigarriare egin dakiguk, ezta? Hor ze gertatu zen berak pixkat hor dikotomia horretan. Ez lotua, nik ez nuke esango lotuagoa, bera euskalduna eta abertzale... Bere gura bai, euskalduntza zuen. Josa Zurmendik esan duen bezala, abertzale absoluto bat da. Eta bretoiekin hitz dituenean, berak beti euskalduntza dauka bere burua. Baina egia dana, bretoien artean aurkitu zuela halako xamurtasun bat Euskal Herrian zuena gehiegi aurkitu. Alde batetik ere euskaldunoi gertatzen zaigu, uste dut guztioi gertatu zaigula atzerrira joan edo norbait ezagutu euskalduna ez dana eta euskaraz hitz egite dizunean gelditzen gara miretzita eta enamoratuta. Arekin antzeko zerbait gertatu zen. Bere gero lagunak izango izan hurbildu berak bretoien batzokia ditzen duen horretara eta bi pertsona bakarrik hitz egite zuten bretoieraz eta bat euskalduna zen, John Mirande zen. Eta xamurtasun handia eskaini zioten, interesa zeukaten, zer esateko dauka, zer idazten du, hitzaldiak eman zituen, argitalpenak eduki zituen. Hemen, Euskal Herrian, atzera bota zitzaizkion hainbat testu, argitaratu dugun editariko bat, han argitaratu zioten. Orduan, hor sortu zen, aurkitu zuen, bai, halako berotasun bat Euskal Herrian falta zitzaiona. Eta konplizidade hori gainera ensakon bizi zuenez, beti aipatzen da eta ezin izkutatuko dugu faxista zela, Mirande, eta klaro, badakigu nazien gandik, gertu ibili zela, eta hain zuzen ere jakin da, naziak bretoiekin nola portatu ziren, hor esan ez da, oain, hauen defentsan edo jarriko naiz ni, horrek eraman zuen bera nazien besoetara edo bestelako argudiorik izan. Bitxia da, alde batetik, Mirande fascista zala bere garaian ezaguna zen, alegia, beti da maigainan egon den arazo bat nola baite esateko, baina nik, ez dakit nola esan, ez dutukatuko nazian, ez txorrada balitzateke, berak bere burua aitortzen du, baina ondo dago, pizkat esaten duzun bezala, ikustea, zen nazimota zen. Alde batetik, 58 aurrera egiten da, guda galduta, ez bakarrik guda galduta, Nuremberg guztia pasata ez, da guztiz extemporaneoa egiten duen autu hori. Zalantzarik gabe, bere lagun bretoiengatik eraginda, alegia Bretainara bertzaletasunaren parte handi batek sinesten du frantsesek aitortzen ez dieten hori, alemanekin alako Europa, herrien Europa federal bat posible izango dela. Ez oso realista etzana, baina gero liberazioa gertatu ostean egia da De Gaulek berak esaten zuen erresistentziaren mitoa asmatua da eta hala tratatuak izan ziren, eta nik uste dut horrek ere eragin handia daukala Miranderengan. Interesantena nire ustez hori da ikustea, ze nazi mota da, ze oso nazi mota berezia da. Ze nazi mota den eta bera ote den nazi bakarra, ze aurkezpenean ere alaxe esan zen duten, ezta, egia da berak zama hori baduela, etiketa hori jarri izan diogula beti, bera dela faxista, baino bera ote zen bakarra. Alegia, beste batzuk ere egon zitezkela, ainagerikoak zirenak edo aitortu ez zutenak. Bai, Gabriela Arestiren beti bezala artikulo genial bat da, eta esaten du, halako zerbait da, Euskal literaturan fascista bakarra, fascista bakarra, seguro? Badago bat aitortua dana, baina gehiago egon daitezke. Ez nuke nahi ere fascismoa banalizatzea edo ardura didalako, baina ni oraintze arduratzen nahuena ez da bereziki Miranderena. Arduratzen nahuena da sortzen ari den fascismo parlamentarioa.
hori da arriskutsuagoa. Horregatik esan nuen gauza bat ere, alako boutade bat dirudi edo, Mirande fascista zala, jeltzalea kristauak diren bezala, inofensiboki. Eta beraz dela noi libertatean sinisten zuen faxista bat, ez? Bai. Azurmendik esaten du abertzale absoluto bat zala. Nik esango nuke behar bada libertatea maite zuela oroz gain. Ze horrek ematen zion ari abertzale nazi edo zer gauza izateko aukera. Eta bere lagun euskaldunekin, Jon Etxaide asko maite zuen, biok elkar asko maite zuten laguni esaten dio, ez du esaten zergatik, berak egiten duen planteamendu gorra da, baina esaten du, euskaldunak oso zorrotzak zarete. Gauza batzuetan, eta agia da, ez dakite zorrotza esango nuke, baina oso oinazar eta ganboarren bai edo ezeko eskimetan askotan mugitzen garela. Eta besan du, nik ez daukat arazorik zu kristaua izatearekin, zuk ezen nuke ere nirekin hori euki behar. Eta bai, zalantzarik gabe nik bai esango nukena libertatean sinesten zuen fascista bat zen. Eta horrekin topo egiten zuenean, bere ala astan zegoen. Badago argazki bat oso ezaguna agertzen da Le Penekin. Eta zuena da, baina Le Penen hurbildik zegoen, Peiene kontatzen du, bai, egon ziren, konbidatu zuten Fronte Nazionalaren mitin batera. Junzan, paparrean Fronte Nazionala jarrita. Entzun zituen, eta kendu zuen, eta esan zuen, nionekin ez daukat zer ikusirik. Oso batzuetan gauzak sinplitzeko joera daukagu, eta bai mugimenduak izo denalakoa, ulertu behar dira beren konplexutasunean, ez? Bakoitzak gure baitan ere badaukagu gure kontraesanak, gure humanidade handi hori. Bigarren itzala, pederastiarena da, ezta? Eta zuek esate baterako hemen ere bildu duzue, gure printzesa txipi beltzari, hor bada ez, kapitulu bat berak kontatzen duena, nolabait ere 11 urteko neskato beltz batekin izandako sexua harreman hori, eta badirudi batetik adinari erreparatuta, eta bestetik behartua ere izan zitekela harreman hori, eta hor beti egon da bigarren itzal hori. Bai, pista aurkitu nuen, badago Renneseko Unibertsitateko Francis Faberok egin zuen lan bat, eta harremanetan egon zen Gulben Penaoz Miranderen lagun mina izan zenarekin. Eta une batean berak aipatzen zuen, bortxaketa, 11 urteko neska bezatzen bortxaketa kontatzen dute. Impresionatuta gelditu nintzen, aurkitu nuen testua, itzuli genuen, eta Edorta Jimenezek itzuli zen euskara eta esan nion, zure iritzia nahiko nuke. Eta gure kasuan bioke interpretatzen, evidentea da ezetz. Zer da, guri nolabait beti esaten dugu, Euskal Herrian tabu guztiak urratzen zijoala, gure kontraesanak bilatzen. Bai, baina eske Bretainian gauza berak egin zuen. Alde batetik irakurketa oso impertinentea iruditzen zait testua irakurrita, eta haiek esatuten irakurrita. Eta jolasot, provokazio bat. Zer da pentsatzen duten? Bi gizon eta emakume bat. Ondo, baina izan dedila beltza. Bai, izan dedila din txikikoa. Nik bueltazko manizkion, 11 urte, oso berezia da. Konturatu nintzen arte, oso arraroa itzateko bortzaketa batean naizu. Zenbat urte dauzkazu? 11 urte da Frantzian konsentimentu sexualaren adina. Non amaitzen dute? Sodomian. Eta nik esango nuke gauza gehiago bururatu ez zitzaizkiolako. Eta buren bat gehiago bururatu izan balio, esan izanen luke. Eta bere lagunak hala aurkezten zuen poema. Bai, idatzi genuen Moskor geunden afaloste batean, eta zutan jarri zen bretoi abertzale apaiz bat. Beraz, Hora zirikatzeko ere xestra hori ez, izan zitekela ez, atzean zegoen arrazoia. Bai, egia da, Mirande ulertzeko saiakera asko egon dira eta bere bizitza pertsonalaz hainbat gauza dakizkigu, baina nik esango nuke bizitza pertsonalari buruz dakizkigun gauza horiek obra epaitzeko ez dira oso lagungarriak. Behar bada ulertzeko, baina txutxumutu edo alako gauzetan oinarrituta epai absolutuak egiten hasten baldin bagara arazoak gaudeze, galdera berdina egingo nuke. Euskal Literaturan putero bakar bat dago? Ez dut uste. Gehiago izango dira, seguruz. Ez dut uste, bai, eta horri buruz idatzutenak. Beraz, hasten baldin bagara orain, ni Euskal Literatura txikia da, eta asko bizi izan dut mundu horretan, nik ezagutzen ditut idazle askori buruzko ez dutxumutsuak, baizik eta gertakizunak berak. Beren obratik hasten baldin naiz inferitzen halako gauzak
hau egiten duenez, edo hau idatzi duenez, onal dago. Horrek ez dauka, ez da oso zaila da, eta batzuetan ja, era oso impertinentean eginda, alegia, putak aipatu dituelako, putera da, guazen putei buruz idatzi duena irakurtzera, ze bere poemetan zagertzen da, puteroekin sartzen da, orduan, ja ez da sartzen berriro eskema itxi horretan. Horiek dira batzuk argitaratu gabekoak, bada ere bestela bat euskarara itzulitakoa bazena, ez? Nire sinestea izenekoa, eta zuek hor egin duzuena da beste berritzulpen bat pentsatuta edo ikusita, akats batzuk ere izan bazituela jatorrizko horrek, segurazki izenburutik bertatik abiatuta, ez? Nire sinestea zen hori gure sinestea bihurtu duzuelako. Adibide polita da hori, ikusteko zenbat gauza, ez duk esan dugu, euskal literaturan dana dago egiteko, zorionez. Zoritzarre eta zorionez. Eta... Nahi du, aspertu ez zaretela aspertuko, baina lan ere majo egin beharko duzu. Ez gara aspertuko. Dana dago egiteko, zorioneko edo zorioneku esan daiteke. Orain ze aukerak dauzkagun gauzak ikertzeko. Josa Zurmendik idazten du oso luze bere liburetako batean artikulu horri buruz. Eta zerbait arraro atzematen du. Esaten da Bretoi ez argitaratu zela. Jun zaitez bilatzera nola, noiz eta ze urtetan. Eta zerbait arraro igartzen du, berako ondo ezagutzen duelako Mirande. Orduan, hipotesi bat formulatzen du, beranduagokoa dela. Esan hori hipotesia, 72koa da, baina arrazoia zukan bi gauzetan. Falta da hitz bat, bera moskeatzen zuen gauza bat ulertzeko klabea dana, eta da itzultzaia kulunpera hodek edo, nik ezaki zergatik ez duena itzuli, eta munduz arain dizaledo, ze bestelan nitzaren aipamena ez da ulertzen, eta gero, ez da nire sinistea, da aldizkarian dagoen parte kolektibo bat. 3 editorek idazten dute eta gure sinistea da. Alegia, askotan guztiok eduki dugu edo testu kolektibo bat idazteko, ez dakit, kolaborazio bat pertsona bat garen artean edo komunikatu bat. Eta ez da zehazki idazten duzuna zuk esango zenukena, baizik eta gehiago pentsatzen ere taldean. Eta, hori berriz itzuli dugu, eta pizkat ere berriro bere eraginez edo hausnartzeko balio izan digu. Balio izan du zuk egindako lanak, Mikel, batetik Mirande bera ezagutzeko, eta baita bere ekosistematxoa, ezagutzeko berak inguruan badituen beste lagun horiek, ez? Esaterako Eusko Testigantzan, Martxal aipatzen duzu, eta esaten duzu Euskaldunok asko zor diogula gizonari eragina handia izan zuelako Miranderen gan, ez? Baita bere lanaren gan, eta baire mundu ikuskeraren gan, ere bai? Bai, alde batetik nik izan dut, kanpotik gauzak epaitza eta distantziatik zaila da, baina hemen batzuetan bai Gabriele, Krubige, Txillardei kontatzen duten bilera, une horretan frankismo garaian euskaltzaletasuna oso lotuta zegoen ere erlijioari eta Eliza Katolikoari. Ordun egin da adibide behar bada ergel bat, baina euskaltzandiako bilera bat apaizez inguratuta egitea, edo hauek kontatzen dutena, druidaz mozorratuta, mozkortuta, alako misa moduko bat egitea, gauzak esaten, badago hori erakarpen handi bat. Eta berak, eukizituen lagunen artean, eukizuen, zuk esan duzun bezala, Morban Martxal, Bretainiako abertzaletasunean garrantzi handia daukan pertsona bat, zerbait esatearren, beren ikurriña berak diseinatu zuen. Eta idazten dio, eta ez du, bere obrari buruz ez du egin, pertsonari buruz hitz egiten du. Eta esaten du, garai batean nolabait oso barogianoa den proiektua ere, eta oso osalea euskaldunoi erligio edo fede batzuk, berak ez berriak, baizik eta zaharrak berriro aurkitza horretan zan du. Ez dut hori egin, baina eman zenidan hoietatik abiatuta zerbait sortzeko aukera. Eta eragin hori handia da, alegia, nik gero jartzen dituen adibidean, orain ikusiko balitu pintadak, ezin izan dituzuen sorginen ilobak gara, edo kantetan, edo akerbeltz, edo gureak ikusiko balitu, edo ez dakit, pargotako brujerian egiten dena edo, pentsatzen dut impresioa eragingo ziola. Eta horren parte bat Martxalengan dago. Eta gero batez esatuta maieran, oso makal nengoen unetan, postasuna karri zenidan. Eta hainbeste sufritu zuen Jon Miranderen gan, ni ez dakit nola esan, unkitu egiten nau
norbaitek postasun horiek eman izana. Bai, izan ere, oraintxe 50 urte bete dira, ezta, berak bere buruaz beste egin zuela, ze, heriotzare alakoxa izan zuen, ez, bizitza gora beratxua, eta urte horrena itzakiarekin, Lurde Sota Egiatzu hemen saioan bertan izan genunak aipatzen zeigun ere, ez, frankotiratzaile bat zala, ez, Mirandek, ez, bazekiela, lehen aipatuzun zirikatze hortan, ez, gero irakurri diogu Josu Martinezi ere nola orain dokumentala egitera dijoala eta berak aipatzen du, ez, bai, SS-etakoa zen, baina SS-etako gixajo bat bere gurasoekin bizi zena, ez, eta alegia, bizitzak berak ere baldintzatuko zuela nolabait ere bere izaera hori, ez? Bai, parte handi batean, bai, eta gero, adibidez, antisemitismoaz ere hitz egiten dugu edo, baina gero dakizunean, une batean ja gaizo erdidepresioan erori zenean, etorri zitzaion mediku judu bat, izututa gelditu zena, ikusi bere liburutegia eta Mein Kampf eta bestea, zelako sorpresa hartu zuen hebreeraz zuzendu zitzaionean Jon Mirande, zezan antisemita bat, Euskal Herrian hebreeraz ez daki hainbeste jende, hebreeraz eta hitz egiten zuena, eta ez hori bakarrik, gerora opari bat bidali ziona arekin ondo portatu zalako, beraz, bai, eta gero oso hona zen, bizi zen gizarte hori ez zitzaion bat ere gustatzen, burgesia gorrotatzen du era oso berezi batean, burgesia paristar hori, eta gero bere kontraesanak guk ikustea oso erraza da, baina bere kontraesanak ere oso ondo ikusten ditu. Gure testuetan badauzka batzuk, bata garraldetzen du Ben Gurion, estatu israeldarraren sortzailea, nazia zen, nazional-sozialista, alegia, sionismoaren parte batzuk, fundamentalismo religio total batekoak dira. Beraz, oso ona da besteen kontraesanak ateratzen, beraz, bai, oso frankotiratzaile ona zen. Frankotiratzailea, deabruare esango nuke, orain arte mingainari koxka egiten honaiz txistea egiteko, deabruaren eskolak norbaiten lana berreskuratu behar bazuen, eta kakotxartan esango dut, deabruaren lana berreskuratu behar zuen, ez? Euskal literaturan deabrutik erasko izan duelako, deabruaren eskola osatu zen dutela ja 2 urte pasatxo badira, ez da, 3 bidean, eta dagoeneko ja lan mardula ere egin duzuela, Miranderena bezalako beste hainbat lanekin, 500 bat lan ere izan dira, ez da, dagoeneko ja hor argitaratu dituzuenak, eta seguru zerrenda oraindik ez dela bukatu, Mikel. Sorrera edo asmoetan bezala esatea, egia da euskal literatura txikia dela, baina izugarri zabala da. Askotan joera, belaunaldikin bezala daukagu joera txikitzeko, eta oso zabala da, eta oso testu ederrak daude, novelak oso lau egun egiten hasi gara, baina idatzi aspaldi idazten hasi ginen. Beraz, Mirandek Monzon idazten dion gutunetan bezala, edertasun handi bat dago batak besteari idatzitako gauzan artean, Gaberistik Mitxelenari idatzitakoak testu txikietan, eta gauza asko daude egiteko. Euki dugun posandienetako bat izan zen, Jon Aranok Martin Ugalderi egindako elkarrizketaren pasartetxo bat eman genuen, nola puntuatzen zuen, bere arnasarekin batera. Hortik abiatuta Jon Alonsok beste poema bat idatzizun, eta Jon Alonso izugarri ondo idazten du, baina alegia, gauza ederra asko dauzkagu beste gauza ederra askotara eraman algaituela. Eta horrek bide ematen diterese bestela ahaztuko naiz, proiektu honetan lagun izan ditudan alde batetik bai Irati Jimenez, eta bai Esteban Montorio ere, kontua zen, edertasun literario egitea, baina baita edertasunarekin egitea, eta zentzurretan Esteban Montorioren laguntza ezinbestekoa da edertasuna. Bide laguna proposak topatu dituzula, eta gomitere hori egingo diegu ikusle, ingerturatu daitezela deabruaren eskolara, besteak beste hau kontu bizi bat delako, eta oraindik ere, baina barduratak gehiago ere gehituko dizkiozulako, ze ez dugu honekin pentsatu nahi, ja 2 urteko lana bukatu duzunik, Mikel, eta orain alperkerian zaudenik. Ez. Eta gero, gertatzen dago bat, maizulanak, maizulanei buruz hitz egiten dugu zaila jakitea, baina maizulan bat badakizu badela, nolabait amaiezina denean. Eta Mirande amaiezina da. Oraindik ere argitaratuta heldu zaizkigu informazio berri batzuk. Mutil bat jarri izan harremanetan kanta bat egin nahi duelako. Amaiezina da. Eta badazpada, azten baldin bazaiz, ez nuke nahi aztea proiektu honetan lagundu gaituzten bestei, alde batetik itzultzaile Bretoia, Padrijan Abaz, gizon zoragarri bat, etzuna eskatu, eta gero beste itzultzaile taldea batu egin dana, Jose Agustin Arrietan hasi, Edorta Jimenez, Bego Montorio eta Jon Alonso, eta
guztiak ez bakarrik debaldean egiteko prest, baizik eta eskeroneko. Ze egia da politikoki Mirandek ez du jarraitzailerik izan Euskal Herria. Horregatik ere batzuetan ez daki zergatik egon beharko genukai traumatuta nazioa zeolako. Ez zeukan jarraitzailerik. Baina literaturan jarraitzaile pilo bat dauzka, eta Maitale pilo bat dauzka, eta zentzu horretan bai amaiezina da. Eskerrak 50. Urte mugak jartzen zigula muga bat, zer bestera behin jarraituko nuke, ez dakiz eta. Horixe, zuk aipatu bezala jarraitzaile asko dituen ez, kulturalki behintzat eta literaturalki behintzat jarraitzaile asko dituen ez Mirandek, haiei horixe egingo diogu proposamena. Gerturatu daitezela, sarean sartu daitezela, Deabruaren eskolara, eta bertan topatuko dituztela, hemen esandakoak eta gehiago, ze denetarako astirik ez dugulako izan eta. Mikel, estimatuta. Eta eritxi horri zartzorionak egindako lanaren gatik eta beste guztiaren gatik. Eskerrik asko. Geuren alde bozkatu dezakegula, munduko muralik onenak zeintzuk diren jakiteko, geuren alde bozkatu dezakegula, horretarako segapotoan aplikazioa jetxi behar duzue eta bertan botoa eman, ze konturatu altzarete, gaur egun edozertarako behar dugula, ez da teknologia. Esan ez dugu, lehen iragana zaritu garela, Mirande, eguneratu dugu, baina iragana izango daura, orain etorkizunari begira jarrita, teknologia ezinbesteko bide laguna izango dugu, beste pentsa Miranderen lanak ere non argitaratu ditugun. Baina, karo, teknologia eta komunikazioa bigaioiek ardatz hartuta aritzen da euskara bildua, eta horren gainean gogoeta egiten du urtero jardunaldi batzuetan, eta oraintxe iaz urte bukaeran egin berri dituzten jardunaldi horietan fokuan jarriko, eta burujabetasunean, ze teknologia daukanak izango du kontrola, beraz beste kontrola izaten naiz badugu, guk beharko dugu gure buruaren jabe, ezta? Eli Pombo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Horrela laburtuta hori izango litzake fiskal lerro burua, ezta? Azken finean burujabetasunaz beste esparru desberdinetan ere ari gara, eta orain ere aztertuko ditugu horietako batzuk, ez? Elikaduran dela, gobernantzan dela, baina teknologian ere behar dugula guk burujabetasuna. Bai, ondo laburtu duzu, Etxeko lanak ondo egiten. Bai, esan dezun bezala, oso ohitua gaude beste hainbat burujabetzari buruz entzuten, zuk esan dezun moduan elikadura burujabetza, gertutasunean edo tokikotasunean oinarrituta dagoen sareak, dauden sareak, horrelako kontzeptuak, baina badirudi teknologia burujabetza igual ez dagoela, kontzeptua bera ez dela hain zabaldua.
Gaur horietaz arituko gara, aurrena aurkeztu beharko dugu Asier Iturralde lankidea ere ekarri dugula, eta arratsalde on Asier. Izan ere, ez zuek esan bezala, ezta? Kontzeptu batzuk badira hor bueltan dabiltzanak, eta behar bada orain arte teknologiarekin lotu ez ditugunak. Eta hortan ere hasi beharko dugula. Ze oraindik garaiz gaude edo berandu gabiltz? Nik esango nuke beti gaudela garaiz. Beti gaudela garaiz. Bai. Orduan oraindik alarma gorririk ez dugu piztuko. Nik uste dut. Badazpadare adi bai, arretaz egongo gara, baina momentuz orduan garaiz gaude. Bai, garrantzitsua da, baita ere hizkuntzaren ikuspegitik, ez geratzea atzean, azkenean gero jendeak ohitura batzuk hartzen dituelako ere, eta ohitura horietan garaiz harrapatzea ere garrantzitsua delako. Baina esate genuen moduan, ez gea igual konturatzen, teknologiaz inguratuta bizi gerala, goizetik aberaino, goizean gure iratzargailua da mugikorra, gure ordulariak neurtzen ditu pausuak eta esaten digu ze osasuntsu gauden, eta datu guzti horiek daude hor, eta ez daukagu horien kontrolik edo. Claro, ze kontrola daukate Asier, gaiztoek. Bai. Ostiralean aritu ginen David eta Goliat. Eta claro, hemen teknologia kontuetan ere David eta Goliat daude. Teknologia esan da, burura datozkigu izena handi batzuk, enpresa handi batzuk, gu baino diru dexente gehiago daukatenak, eta informazio ere gehiago daukatenak. Eta zuzen ere horretik daukate dirua ere, informazio hori daukatelako. Baina guk erabaki badugu, buru jabe izan nahi dugula baita honetan ere, nondik hasi, ez? Eta zuek arrasto batzuk ere somatu dituzue jardunaldi horietan, batzuk eta besteak entzun da, pistaren bat edo izan duzuen nondik hasi, ez? Bai, goinbidatuetako batzuk adibidez hezkuntza aipatu zuten, oso eremu garrantzitsua da, ze azkenean etorkizuna hor dago. Gaur egungo umeak izango dira, gero etorkizuneko helduak, eta horiek teknologiarekin duten harremana gaztetatikan markatuko ditu neurri batean etorkizunari begira. Eta horra daude, aipatu dituzun enpresa handi horiek sartu nahian dabiltza hezkuntzan. Gerota gazteagotatikan etorkizuneko bezero potentzialak edo, eta datu iturburuak bilatzen. Eta kontrako joera izango litzake, gure gonbidatuek azaldu zigutenak, Kataluniako Xnet taldekoek, dabiltza hezkuntzarako alternatiba etikoago bat edo garatu nahian. Bartzelonako udalak diru bat jarri zuen, eta bertako enpresa batzuk hartu zituzten software libreko proiektua, dagoeneko existitzen direnak, Moodle, WordPress, bideokonferentziarako softwarea, eta sortu zuten pakete berri bat hezkuntzarako. Beraien ez dagoena enpresa handi horien menpe. Buru jabe izateko hezkuntzako softwarea edo teknologia. Nola izateko, kanpotik, kilometrotara, munduaren beste puntatik dagoenak kudatu beharrean, eurek beraiek, ez? Tokikotasunetik abiatuta, norberak bere tokitik, horrek beti ere, abantaiak badituelako, ez? Kilometro zero, lehen elikaduran aipatzen zenuen heli, teknologian ere antzeko zerbait izan ditekela. Ez da kilometro zero teknologia ere izan dezakegula, ez? Bai, justu jardunaldietako ondorietako bat ere, edo azpimarratu nahi genuena, bazen tokikotasunaren garrantzia zergaitik. Errezagoa delako gertutik ditugun beharrak asetzeko behar ditugun soluzio horiek eraikitzea. Errezagoa delako gertu dituzun eragile enpresa txiki eta barrekin lan eginez behar horiek asetzea eta neurrirako estrategia horiek. Eta beti ere errezagoa delako txikitik abiatuta eragitea eta ez egotea zain handiek niretzat egokitutako soluzio horiek eskaintzera. Eta gero dago ere, nik saiatzen naizena azpimarratzen, hizkuntzaren gaia. Gure bezalako hizkuntza batean, handiek ez badute volumena ikusten, beraientzat ez da lehentasuna, hizkuntza horren berezitasunak atenditzea edo hizkuntza hori gehitzea beraien soluzioetara. Negozioa ez badago. Hor diru iturririk ez badutela ikusten, haiek militantziarik ez dutela eta egin ez dutela egin. Eta gero beharrak ere norberako beto ezagutzen dituela, bereak propioak diren behar horiek, ez? Behar batzuk izango direlako orokorrak, mundu mailakoak, eta horiek bai denak berdinak izango ditugula, baina gero gure espezifizidade horrek ere behar batzuk sortuko dituela, eta horiek guk baino beto inork ez dituela ezagutzen. Hori da, eta gero beste alderdi bada informazioaren kontrola. Informazioaren kontrola beste batzuen plataformetan aritzen zean momentuan ez daukazuzuk. Aixierrek aipatzen zuen adibidean hezkuntzan txiki-txikitatik gure seme-alaben datuak ari gara handien esku uzten, ez dakigu horren erabilera zein den zehazki, aldiz zuk
kontrolatzen dituzun azpiegitura ekosistematan, datu horien buru jabezea baita ere, eta gaur egun badakigu informazioa boterea dela. Bai, boterea da, eta horrek errezten du asko, balio dizulako ere hasier jakiteko ez da, parean daukazuna nolakoa den, ze behar dituen arrek, ze joera dituen, nondik gerturatu zaitezkenaren gana, eta azken finean, horiek dituenak kontrola ditu. Aipatu duzuzu Bartzelonako adibide bat, badakite Errenteriako udalak ere bere ekimenaren berri eman zuela, esaterako bertan, topaketa horietan. Bai, hori da. Alde batetik, ikusi zuten pandemia garaian, beraien estrategia komunikatiboa edo udal bezala herritarrekin eta komunikatzeko beharrezko zela beraien azpiegituraren jabe izatea. Horrek abantaila emate ziela, gertutasuna, tokikotasuna, elek aipatu duena, abantaila emate ziela. Eta bestalde, nabiltza datu zentro edo entzerako zerbait sortu nahian. Odeia esaten dugunean, dirudi hor nonbait dagoela zerbait etereoan edo... Baina aipatu duzula hortan, zuekin bai asarren nagoela, eta orain kiku txiki bat ingo dut, baina bakizuei urte askotan ni lainoen gainean, odeien gainean, eta zueki ametzakoak esaten ez duzu bazuen podcastean odeia ez dela existitzen. Hoxe da hola aipatzeko bakarra, baina bueno, markatuko dira txiste. Eguraldiko odeiak... Egurean bai, baina zuena... Odei teknologikoak... Bai, egia da gero, horrek bai ematen duela ziurgabetasuna handia, ez? Jende askok esaten du, USB-an edo pendrivean edo baldin badaukat informazioa da ongi, baina odeiarena... Ez dakizu non dagoen. Ez dakizu non dagoen, eta ze parean dagoen, eta gainera odei txikia fina ote den, edo odei iluna, edo nolakoa ote den, eta egia da odeiarenak... Bueno, ez bada existitzen ez gara kezkatuko. Ezkenean beste norbaiten ordenagailua da. Bigarren gozate hori da. Ematen du dela zerbaitola etereoa, baina da fisikoki pabelloi handi batean dauden, kokatuta dauden ordenagailuen multzo handi bada. Odeia deitzen duten hori. Eta horiek jabe bat dauka, eta horiek dira lehen aipatu ditugun, kasu gehienetan behintzat, enpresa teknologia handi horiek. Eta, claro, horiei nola saiestu? Claro, esango dute, haiek badakizkite trikimailu guztiak, haiek badauzkate, orduan, behar duna da, bueno, David eta Goliaten arteko borroka hortan, Davidek ere esan berra dauka, bueno, jarri berra daukagu borrokan, ez? Eta orduan, tokikotasunetik abiatuta, hori erabaki badugu dela konponbideetako bat, claro, tokikotasunean gaude gu herritarrak, gaude erakundeak, gaude eragile asko. Eta horreli, konponbiderik badaukazu hori pixkat nola abiarazi edo nola martxan jarri daiteken? Bai, jardunaldietan horren adibide bat bazegoen, Hernaniko udaleko alkatea egon zen, eta Hernanik adibidez badauka egitasmo bat, Hernani burujabe deitzen dena, zeinaren helburua den arlo desberdinen burujabetzak lantzea. Elikadura, zaintza, etxebizitza, hor ere teknologia lehen ezate genuen bezala zehar lerro gisa ulertu behar da, eta ekosistema zein da laburrean azalduta 3 erpin daude. Daude herritarrak, dago ehun ekonomikoa, eta dago udala. Azken finean, udala da instituzio publikoak dira baliabide ekonomikoak kudeatzen dituztenak. Bai, ze baliabideak ere beharko dira. Teknologia beti da garesti. Hori normalean, gero ikusiko dugu zer nolakoak dauden merkatuan, ze batzuk libreak eta alakoak ere izango dira, baina printzipioz behintzat gehientsunetan garesti xamarra teknologia. Bai, azkenean teknologia edo hori lantzeko martxan jarri behar dituzun prozesuak, ez? Orduan egia da, instituzio publikoek dauzkatela baliabide ekonomikoak, baina gero egon behar du elkar lan bat, eta elkar lan hori izan daiteke herritar edo interesatuen partetik, baita ere ehun ekonomikoa ditzen duguna kooperatibak, enpresa txikiak, horiek baliabide horiek ejekutatzeko edo garatzeko ahalmena daukatenak. Orduan hor, esperientzia interesgarri bat ari da ematen, elkarlan horren eraginez gauza politak ari dira martxan jartzen. Eta izan daiteke, esperientzia horretatik abiatuta ere, adibide bat, hori nola estrapolatu daiteken. Leku bakoitzak, eskualde bakoitzak eta herri bakoitzak eukiko du bere idiosinkrazia. Eukiko ditu bere berezitasuna. Herri batek ere bururatzen ari zait orain Hernani izan daitekela herri aktibo bat, nun eragileek tradizioare handixagoa izango duten akaso, ez? Eta dinamika batzuk izango dituzten, ondoko herri koskor edo txikiago batek behar bada pentsatuko du. Bueno, guk olako baliabiderik ere ez daukagu, baina hain zuzen ere tokikotasunak ere aukera hori ematen duela, ez? Bakoitza moldatu dezakela, bakoitza bere egoerara. Hori da, ez dute balio soluzio berdinak leku guztietarako, baina egiteko moduak, askotan entzun da besteari esate duzu, hombre, nik horrela ez,
baina akaso alakokin eta alakokin hitz egin da, egin dezake ez dakiz zer. Orduan, bueno, bada. Eta hain zuzen ere, aipatzen zeunaren bidetik ez, Eli o Asier, transversalak behar duela, ez? Burujabetasun teknologiko horrek beste esparruetan, hain zuzen ere, lagungarri izan daitekela, erramienta izan daitekela, helburu izateaz gain, ez? Bai, ez, adibidez, Hernaniren kasua aipatu dugu eta bertan bai ikusten ari dira burujabetza desberdinak landu behar dien prozesu orokor horretan, garrantzitsua dela ere azpiegitura tekniko, hau da, garrantzitsua da dokumentuak partekatzea, dokumentu hoien inguruko barne komunikazioak, kanpo komunikazioak herritarrekin, eta prozesu guzti hori ere ahalik eta burujabeena izatea, dela logikoena, baita ere, eta bilatzen dena. Orduan, hor ere, teknologia ari da zehar lerro bihurtzen, ari dira sortzen guneak software librean eta oinarrituta konpainia handien zerbitzuetatik kanpora, informazioaren kontrol hori beste modu batera. Haien parekoak izango direnak, baina libreak, eta hortan gainera, Asier, zuri galdetu behar izuz, ikusi nuen zure hitzaldia zela, Matomo, horrela izena esan da, izena Matomo, ez da, baina gero irakurri dizut ere, berez itzulpena ona duela, japonieraz, ez, baina horrela ikusita, Matomo, beldurtu gara. Bai, japonieraz zintzotasuna edo antzeko zerbait esan omen du, eta kontra jartzen dute enpresa handi baten analitika zerbitzuei, ze azkenean Matomok egiten du esaten duena. Da, web batean, weben jabentzako interesgarria jakita adibidez zen diren bertako horriri bisitatu. Zuk ez duzu marka esan nahi izan, baina marka ezaguna Google Analytics izango litzatekena, ez da? Azken finean gure horri aldean zein sartu den, nondik sartu den, ze aparatutik sartu den, informazio guzti hori ematen dizu, gero zuk zer horrek kontrolatu izateko, Google Analyticsen zuk zer horrek badaukazu, baina beste batek ere bai, eta kasu honetan, Matomo honekin, norbera bakarrik. Azkenean norberak kontrolatzen duen gailu baten instalatu dezake, eta datuak ez dira hortik irteten. Ez du beste inongo kanpoko enpresa handi edo inork ez ditu hartzen. Eta bakarrik erabiltzen dira agindutarako, alegia, webgun hortako trafikoa aztertzeko. Eta ez beste zertarako. Horregatik esaten dute jarri dute izena zintzotasuna, zeda gauza bat esaten dut, hori egiten du. Ez du beste izkutoko asmo maltzurrik edo esan dezagun. Eta zintzua baita erreza ere bai, Asier, ze pentsatzen ari nintzen, eta ulertu idazue, baina batzutan teknologian eta erabat buru belarri zaudeten frikientzat, gauza hauek oso ohikoak eta arruntak izaten dira, baina behar bada etxean bakarren bat esaten ariko da. Bai. Karo, niri Google Analyticsek abantaila bat badu, eta da gauzak oso errez egiten dizkidala, Googleek normalan egiten dizkizun bezala, dan oso errez eta oso polit eta oso koloretsu, baina, karo, gero olakoetan ze behar du, ja oso aditua behar, edo maila bereko jendeak erabili dezake bat edo. Nik uste baiet, asko ohiturak egiten du. Lehen esan duguna, hezkuntzan txikitatik ohitzen bagaituzte produktu jakin batzuk erabiltzela izan Googlenak o beste enpresa handi batzuenak, horiek dira normala nolabait esateko. Eta hortik ateratzea koste egiten da, inertziario haustea edo koste egiten da, baina Matomo adibidez bestiot ikusten aparteko zailtasunik. Google Analyticsekin moldatzen denak, Matomorekin moldatuko da. Esatera ni joan, eta barkatuko didate gainera kariñoz esan bidalako, baina Sakanikolak ere, Sakananete proiektuaren berritara izan zen duten. Sakanakoek egiten badute, besteok ere egingo dugula, ez garela gutxiago izango. Hori, ez tokian esan dugu adibideak, Sakananeten hor proiektu bat bada, ez? Hori da, Sakanan zeukaten arazotako da, herri eta auzo txiki asko zeuden, eta horietako batzutara interneteko zuntz optikoa eramatea etzen errentagarria enpresa handientzat. Eta orduan jendea zegoen, ez zeukana interneteko sarbiderik. Eta orduan, konponbideaten bila, batu ziren udalak, Sakanako mankomunitatea, herritarrak, eta sortu dute soluzioa mankomunatu bat edo da sare bat, jabetza konpartitua dutena. Bai, udalen artean herritarrek eta mankomunitateak. Eta helburua du Sakanako herritar guztiei interneterako konexio txukun bat ematea. Eta gero ja adibidekin jarraituz, lakari elikaduraren alde dabiltzanak ere hortan dabiltzala, ez? Lehen aipatu bezala transversala da dena. Bai, justu aipatzen nahi zen adibideekin egin genuen inguru bat hori erreflejatu nahian edo hiru erpin horiek, ez? Eta bertan zegoen lakari kooperatibako ordezkaria eta bizkat mezua hori da, kooperatiba txiki bat, hasieratikan bereien misioa, ez? Burujabetzan oinarritua, elikadura burujabetzan oinarritua,
nola hasieratik garbi eduki duten ere, informatikoki, tresnak, eta teknologia ere burujabe, alik eta burujaben izan behar dutela. Orduan, esplikatu zuten bereien esperientzia, bai ordainketa sistemetan, eta orain neskla dute dokumentuen gestiorako ezartzen. Orduan, bueno, guzti honek erakusten digu posible dela. Eta leno Asierrek aipatu duen bezala, hezkuntza garrantzitsua da, Xnet proiektuaren adibidea edo bertako ordezkariak Bartzelonatik etorri ziren, baina hemen ere baditugu esperientzia txikiak. Alegia, itxero pentsu atera zinetela. Bai. Esan duzu, posible dela. Posible da. Ikusten da, han hemen zeini segi edo adibideak jarraitzeko ere egon badaudela. Erabaki dugu udalek dirua jarri behar dutela, eta haiek behin jarrita, gero eragilek egingo dutela, ez? Eta hori ere lortzen badugu, orduan kitxo, oia konponduta, urratxo hori da falta zaiguna, ez? Udalak eta konbentzitzea, erakundeak eta konbentzitzea. Ez hori bakarrik, nik uste bai hori garrantzitsua dela, baina gai honetan oraindik divulgazio eta kontzientziazio behar handia dago. Zer, jendea, zuk esan bezun bezala. Horretarako zuek ere, bai ez, eta, bueno... Gure aletxoa jartu. Bai, ardura handi egirik ere ez nizuek jarri nahi, baina, bueno, bai, balorean jarri nahi nuna, zuzen ere lan horretan ari zaretela. Bai. Lehen aipatu dugu, bai, ametzan eta ere hortxe zabiltzatela, komunikazioa eta teknologia biak nola uztartu, eta uste, behintzat, zuek egindako lanari esker, denok ere ikasten ari garela pixkanaka, zertxo bait, termino batzuk ezagunak egiten zaizkigula, ez, eta gero beste batzuk berriak ikasten ditugu, gaur matomo ikasi dugun bezala, besteak edikasiko ditugula. Eta, bueno, oraindik ere alegia lanean segi beharran zaudetela. Bai, eta garrantzitsua dela, herri txikia gehala, eta jende igual ez asko, baina bagabiltzala jende desberdina edo erakunde desberdinak honetan, eta orduan elkar elikatzea garrantzitsua dela. Eta tokikotasunaren beste abantaia zuzen ere hori da, ez? Sareak erresago eraikitzen direla, ezta? Ze elkarren ondoan egote horrekin, urteroko hitzordua baduzue, euskera bilduarena, baino bestela ere, beste dinamika batzuk eta egon badaudela, ez? Eta elkarren berri izate horrekin, elkarren gandik ikasi dezakegula, bida, nik lehenan hau probatu nun, eta badijoak, eta bai, nola, ez? Eta orduan, gaurko tarteak horretarako balio izan badu ere, ongi etorri izan da dira. Eta nik besteak nola lanean oso errez jartzen ditudan, zuek alaxe jarri zaituztet, lanean segitzeko, eta lan horien berri emateko, gu ere hementxe izango dela, beraz. Eskertuta biei eta eskerrik asko estimatzen dela. Eta gure aldetik besterik ez, astea alaxe hasi dugula, bihar ere zorte pixka batekin hementxe izango gara, okerra hundirik ez bada bintzat, beraz ordura arte txintxe ibili, eta izan.